Dimentsio bakarreko solido bat daukagu, hementxe atomoak potentzial harmoniko batean mugitzen ari dira, eta sistema horri dagokion partizio funtzioen adierazpena ja lortuta daukagu, hause dugu. Orduan, gure hau izan da, zeta da edozein funtzio termodinamikoaren sortzailea, orduan edozein funtzio termodinamikoa kalkulatu genezake. Hemen zentratu ingo gara, bai energia lehenengo kalkulatu ingo dugu eta gero horrekin lotutako bero ahalmena aztertuko dugu ere. Az gaitezen energiarekin, horretarako oso simplea dugu, izatez bakarrik erabili behar dugu zein den energia eta zetaen arteko erlazioa. Hau izan da bakarrik egin behar dugu, hemen txagoen adierazpena, beraz zetaren logaritmo nepartaren temperaturarekiko derivatu partziala, eta hau egiten baduzue, erraz ikusiko duzue nola hau lortuko duzue. Eta berriro ere, adierazpena izan da interesante da aztertzea limiteak, ze gertatzen den temperatura txikia denean, temperatura handia denean. Aztertzen badugu, temperatura txikia bada, orduan kasu honetan gure isa nolabait handia dugu, infinitorantz dugu. Orduan, isa infinitorantz badijoa, orduan bat eber minus infinito hau zerorantz dijoa, eta bakarrik geratuko zaigu, hau guzti hause bat geratuko zaigu, beraz, geratzen zaiguna da energia dala NH nu zati bi. Beraz, konstante bat, temperaturaren independentzia, beraz, konstante batera. Heltzen da. Zergatik konstante hori, zer gertatzen da hemen? Atomo guztiak non daude? Temperatura 0 denean, atomo guztiak oinarrizko mailan daude. Zein da oinarrizko mailari dagokion energia? H nu zati bi. Eta N atomo daukagunez, beraz energia NH nu zati bi. Beraz, zentzuzko da ateratzen den adierazpen hauze. Bestaldetik, temperatura infinitora joaten bagara, orduan hauze da egoera erabat desordenatuta, ez? Hainbat maila diferentetan egoteko aukera daukatelako atomoak. Beraz, kasu honetan, temperatura infinitua bada, orduan isa zerorantz dijoa, eta hementxe zerorantzekin ordezkatzen badugu, zenbakitzailea hau dugu bat, beraz emetik bi izango dugu, beste bi honekin. Simplifikatzen dana, gero, satitzen dauena, hementxe bai pixka eta arazo gehiago daukagu, hementxe daukagu, eta zerorantza ematen badugu, batken bat infinito, baina horretarako egingo duguna eber minus isa, eta horren garapena egingo dugu, bat minus isa izango dugu, beraz batken bat, hementxe azpian geratzen zaiguna da, isa. Eta isa dugu H nu zatika T. Beraz, H nu beste H nu honekin simplifikatzen da, eta geratzen zaiguna da N bider KT. Eta hau da geratzen zaigun adierazpena. Interesantea dugunez, ikusten dugu zuen, nola hementxe nuren independente agertzen dana. Izatez nu da materialaren ezaugarria. Materia diferenteek nu diferentea izango dute. Zebeste guztiak K berdina, H berdina da. Materiaren ezaugarria nu horrekin dago lotuta. Segun eta ze nolako materiala den, potentzial harmoniko hori izango da estuagoa edo zabalagoa. Zenbat eta nu, gora ezazue, energia potentziala da, bat biren K isakarratu. Eta omega hori, edo nu zati bi pi, hori da erro K zati M. Beraz, zenbat eta nu handiago izan, printzipioz hementxe agertzen den erro K zati M handiago izan. Bali eta M-ren arteko diferentzia handiak ez badaude, diferentzia handienak K honekin egoten dira lotuta. Beraz, zenbat eta nu handiago izan, K orokorrean handiagoa. Zezan nahi du K handiago izatea? Energia potentzia estuagoa izatea. Beraz, zailagoa da, gogorragoa da, materia zailagoa da atomoa bere aurreka posiziotik ateratzea. Zenbat eta nu txikiago izan, energia potentziala da zabalagoa. Errazagoa da, beraz, atomoa bere aurreka posiziotik ateratzea. Beraz, esan dugun bezala, materiaren ezaugarria nu ezaugarri horrekin dago lotuta. Eta hemen ikusten dugunez, da
temperatura txikituaren bagara, nuren ezaugarria, materialen ezaugarria bai agertzen dela, aldiz temperatura handia joaten garenean, orduan ja materialen ezaugarria, ez da horren importantea, eta solido guztiek izango lukete energia berdina, ze hementze materialen ezaugarriaren independentea dugulako. Oen, aztertu ezagun segertatzen den bero ahalmenarekin zuzenean, zer esanik ez, energiarekin lotuta dagoena. Eta badakizu ez, erlazio dagoen, bero ahalmena energiarekin, temperaturaren derivatua dugu, erraz ikusiko duzu hau lortzen duzuela, eta berriro ere hemen ere aztertu genezaken limiteak. Zer gertatzen da adierazpen honekin temperatura 0 denean, hau da isa infinitorantz eramaten dugunean? Isa infinito eramaten dugunean, eber infinito daukagu, bat minus eber infinito, beraz hementxe geratzen zaiguna da, eber minus isa geratzen zaigu. Beraz, eber minus isa eta guztiek hau da geratzen zaigun adierazpena. Beraz, bero ahalmena adierazpena hause izango genukeen. Ekisa bere adierazpenekin ordezkatu ezkero. Eta honek badauka izen bat, hau da Dulon eta Petitek ateratako adierazpen bat, eta horregatik temperatura txikian gertatzen denaren bero ahalmenari Dulon Petiten legea deitzen zaio. Aldiz, temperatura infinitora denean, orduan horrek esan du isa bera zeronaz dijoala, orduan hemen berriro eber 0 daukagu bat, eta hemen zatitzen daukagu 0 egiten zaigula, beraz, Taylorren garapen egin behar dugu, egiten badugu geratzen zaigu isa karratu beste honekin simplifikatzen da, orduan hemen geratzen zaiguna da, NK baino ez zaigu geratzen. Orduan, bero ahalmena harritzekoa ezana, daukagu konstante bat, daukagu NK. Eta hau izango litzateke joera, ez bero ahalmenaren joera. 0tik hasten da, eta beraz hasieran temperatura igotzen kostatzen zaio energia aldatzea, eta gero asetu egiten da, eta konstante baterantz heltzen da. Beraz, temperatura berriro infinitoa denean, bero ahalmena materialen ezaugarriaren independentea dugu, zenuren independentea dugulako. Eta material guztiek daukate halako limite hori. Hori bai, ze temperatura behar da limite hori heltzeko, diferentea da. Hementxe daukazu irudikatuta, bero ahalmenaren adierazpena material diferentetarako, ez? Hemen gorria dana, beruna izango litzateke, hemen urdina zilarra, berdea aluminioa, eta grisan ikusten duzue diamantea daukazue. Ikusten duzue ze diferentiak diren, batez ere, zer esanik ez esan dugu temperatura altuetan, temperatura infinito eramaten dugunean asetu egiten direla dana berdina daukatela, baina temperatura bajuetan badaude haien arteko ezberdintasun handiak. Zergatik daude ezberdintasun handiak? Ezberdintasunak datoz nu horrekin lotuta. Material bakoitza dauka nu diferente bat. Zer gertatzen da? Diamanteren kasuan esate baterako daukagun nuren balioa oso altua dela, batez ere atomoak oso gogorra dalako eta atomoak eureka posiziotik ateratzeko zaila dalako. Eta aldiz, berunaren kasua bigunena izango genukeen eta nuren balioa txikiena izango dugu. Orduan, interesantea dugu esate baterako, horregatik interesantea da aztertzea, bero ahalmena temperatura bajuetan, batez ere, temperatura altuetan guztienak dira ezberdinak, aztertzeko, ez zuzen horren bitartez aztertzeko solido edo kristal diferenteak daukaten ezaugarri mikroskopikoak, ez? Kasu honetan, potentzialarekin, atomo bakoitzak jasatzen duen potentzialekin lotutako ezaugarriak aztertu alizateko. Zuk hau esperimentalki neurtu egiten baduzu eta konparatzen baduzu, eman behar duen emaitza teoriko honekin hemetik ondorioztatu dezakezu zein den atomo mota bakoitzari dagokion adibidez, kasu honetan, nuren balioa.